hor argitu nahi dugu pixka bat ordutegian asuntua. Gauza da, kartelian jartzen du erakusketa 7:01 hasten dela eta 8:02 arte. Hemen orgasmon ordutegiak beti puntuan inoiz. Orduan, ez du esan nahi 7:01 jun bertzutenik. Gauza da, egongo dela irekia tarte hortan, ikusteko, buelta bat emateko, esandakoa ez, eskaini nahi geniolako denbora bat, arte plastiko horiei ere. Orduan, 7:01 aurrera egongo da irekia ikusteko, eta 8:02 hasiko da afaria. Orduan, arte hortan baitare sartu ahal izango da zuzenin mailin esertzea, eta ordu hortan hasiko da afaria zerbitzatzen. Eta jarraian, kartelian jartzen du betzi terdiak aldea hasiko dela emanaldia, baina, gutxi gora berako bat da, emanaldia hasiko da afaria bukatzean. Eta esan bezala, erakusketara sartzea libre izango da, baina afarirako bai hor ja, sarrerakin eta besteak ere bai. Baina afaria emanaldian parte izango da baitare, argitzeko. Osea, ez da nahi badut erakusketara, nahi badut afarira, nahi badut emanaldira. Erakusketara 7:00 8:00 nahi zunean, eta 8:00 afarira jarraian emanaldia ikusteko.